Kalerkik hitzak esaten du modun kalean ospatzen dela, hori ja bada niretzako berezitasun handia. Badelako modu bat kaleko jaialdiek lortzen dutena da kultura, eta kasu honetan arte eszenikoak, publikora edo jenteara artera hurbiltzea eta jentea hortxe harrapatzea eta plazak biziaraztea, Ikusi besterik ez dago, emanaldi bakoitzan ze jendetza elkartzen den. Eta jakin badakit, kanpotik etorritako jendeak ere badaukala bere txokoa egin da, urtegarai horretan, uztailako hasiera horretan, Zarautza etorri eta Kalerki ikusteko. Esango nuke batetik herritik sortutako jaialdi bat izan dela, eta azkenian oso zailak izan zian hasierak. 1991an egin genuen lehenengoko aldiz hemen Kalerkin han Muñoa plazan, lehenengoko emanaldia, eta egin dugun edo dauzkagun obra guztiak, kaleko obra guztiak bertan egon dira, beraz guretzako etxean egotea bezalakoa da. Batez be, lehenengo Martínez kalean txerkin horrekoran da leku, bera. Zarautz bera, ja da, marketan dugu. Eta gero nik programazio ikusi duten anazken dugu urteotan bera, egiten duen apurtxu da, Euskal Konpainia igual ikuskizun berri aukera bat emoten notxi. Eta igual inkluso, azken ningu urteotan inkluso horako aurrestrenaldi bat egin da edo, orduen, gehien bat Euskal Konpainia apurtxu bet emoten notxien aukera, eta gero be, nazioarteko dostatuko datozen konpainiak askotan bidez, goi-mailako konpainia dinote. Oferta bariatua izaten, oso modu ezberdinetako antzeslanak ekartzen, bai dantza, bai kale antzerkia, zirkua, saiatu da zerbait bariatua izaten, eta hori herrian, hola, edozein txoko, zure herria bihurtzia eszenatoki batean, hori ederra da. Izan zela, jenteak aukizulako aukera ere kalea bizitzeko, ez? Eta alde horretatik uste dut, baietz, Kalerkik garapena erakusten ari dela. Nik uste dut, zuzeneko emanaldiak eta gainera antzerkia dokon boterea eta sentimentua eta transmititzen duen guzti hori, nik uste dut, hori probatu behar duena, ez duena probatu behar duela, eta dadakina zer dan, nik uste dut errepikatuko duela, zeren daukagun aukera hau ezin dugu galdu.